Ezinezkoa da lagun batekin erlazio on eta osasuntsu bat izatea, berarekin askotan hitz egiten ez badugu. Halaxe gertatzen da Jainkoarekin. Ezin dugu berarekin erlazio osasuntsu bat izan, ez badugu berarekin hitz egiten denbora pasatzen. Baina, nola hitz egin dezaket berarekin? Otoitzaren bitartez. Hori da berarekin hitz egiteko modua. Baina, benetan zerbaitetarako balio aldu otoitzak. Zerbaitetan lagunduko aldit jaunari nire arazoak kontatu edo behar dudan zeozer eskatzea. Gutaz kezkatzen alda Jainkoa. Zer nahi ni berarentzat. Baliteke, noizbait, galdera guzti hauek zure burutik pasa direla. Eta Jesusek erantzunak eman nahi dizkizu. Gaurko parabolak galdera horiek argitzen lagunduko digu. Egon adi. Etengabe egin behar zutela otoitz eta ez zutela etxi behar adierazteko, parabola hau esan zien Jesusek. Bazen hiri batean epaile bat. Ez Jainkoari beldurrik, ez gizakiari begirunirik ez ziona. Bazen hiri berean emakume alargun bat ere. Hau epaileagana joaten zen eskatzera. Egidazu justizia etsaiarekiko auzian. Bibliak berak argitzen digu zein zen Jesusek parabola hau kontatzean zuen helburua. Etengabe otoitz egiteko dugun beharra. Ikusten dugunez, bi pertsonai nagusi daude. Bata epailea, eta bestea alarguna edo erderaz esaten den bezala biuda. Gaur egun alargunek lagen egiteko aukera dute. Gizarte segurantzatik pentsio bat jaso dezakete. Edo senarraren seguruarekin jasotzen duten diruarekin aberatsak egin daitezke. Baina argi izan behar dugu, Jesusen garaian alargun izatea etzela gauz erraza. Gehienek haiek zaintzeko senideren bat ez bazuten, behartxu bukatzeko aukera handia zuten. Parabolako alargunak ikusten dugu ez dakigu zergatik etsai bat duela eta epaileari laguntza eske joaten da. Begira nola jarraitzen duen parabolak. Luzaroan epaileak ez zion jaramonik egin, baina azkenean bere baitan esan zuen. Ez diot Jainkoari beldurrik, ez da gizakiari ere begirunerik. Baina alargun hau gogaikarri zaidanez egiodan justizia, etengabeko buruausterik eman ez diezadan. Alargunak duen arazoa konpontzeko itxaropen bakarra lagundu nahi ez dion epaile bat da. Ematen zaigun deskribapenagatik ikusten dugu epaile hau maltzur eta ankerra zela. Ez zuen epaile zuzen batek izan behar zituen baldintzak betetzen. Ez zuen ez Jainkoaren legearekiko, ez giza eskubidekiko errespeturik. Epaileari laguntza eskatzen aberats bat egongo balitz, ziur nago, honek berehala izango zuela bere arazoa konponduta. Baina alargun behartxu bat denez, ez dio kasurik egiten. Zergatik? Burua uste handiak ekarriko dizkiolako eta onura gutxi. Eta zer egiten du alargunak epaileak lagundu nahi ez diola ikustean. Gustatzen zait, berak ez duela amore ematen. Behin eta berriz, behin eta berriz, behin eta berriz, epailearen atzetik dabil laguntza eske. Argi dauka ez dela hortik mugituko behar duen laguntza jaso arte. Azkenean epailea nekaturik eta kokoteraino, alargunaren eskakizunak entzuteaz nazkatuta, emakume behartxoari lagundu eta arazoa konpondu egiten dio. Epailea horrela imaginatzen dut. Begira, zure arazoa konponduta dago. Mesedez, ez zaitez hemendik inoiz gehiago azaldu, ez zaitut eta inoiz gehiago ikusi nahi, alde hemendik. Alargunak azkenean nahi zuena lortuta epailea atzean utzi eta pozik etxerako bidea hartzen du. Bibliak parabola hau etengabe otoitz egin behar dela erakusteko helburuarekin azaldu zela esaten duenez, batzuk uste dute Jainkoa epaile gaizto hau bezala dela. Baina horrela alda, goazen ikustea nola bukatzen den parabola. Eta honela bukatu zuen jaunak, begira zer dioen epaile zuzengabeak.
Eta jainkoak ez ote die justizia egingo gau eta egun deiadarka ari zaizkion bere aukeratuei? Zain edukiko ote ditu luzaroan? Berehala egingo diela justizia diotsuet. Baina gizonaren semea datorrenean, aurkituko ote du horrelako sinesmenik munduan? Jesusek parabola hau ez du konparazioaren bitartez erakusten. Hau da, jainkoa ez da epailearen berdina. Kontrastea erabiltzen du erakusteko. Hau da, jainkoa epailearen guztiz aurkakoa da. Jainkoak ez du laguntzea zama astun bat iruditzen zaion epaile maltzur eta anker batekin zerikusirik. Guztiz kontrakoa da. Gainera, guk alargunak bezala arazo asko ditugun arren, ez gara bera bezalakoak, zergatik. Berak epailearentzat guztiz ezezaguna zelako, baina guri jaunak inork baino hobeto ezagutzen gaitu. Berarentzat duen preziatuena gara, eta jaio aurretik gure amaren sabelean ginenetik gutaz kezkatzen zen. Jauna epaileak ez bezala, maitasuna, justua eta erraukitsua da. Berak ezin du laguntza eskatzen ari zaion inor lagundu gabe utzi. Bere semeei guri seme bezala ikusten gaituelako, laguntzea gustatzen zaio. Guri bezala, gure semeak laguntza eskatzen badigu, guk ezin diogu lagundu gabe utzi. Zalantzarik gabe lagundu egingo diogu. Jaunarekin berdin, zuk laguntza eskatzen badiozu, berak lagundu egingo dizu. Begira zer esaten duen Bibliak. Zuetako norbaitek semeak ogia eskaturik harria emango ote dio, edo arraina eskaturik sugea emango ote dio. Beraz, zuek, gaiztoak izanik, seme alabei gauza onak ematen baldin badakizue, zenbatez areago ez dizkie zeruko zuen aitak gauza onak emango eskatzen dizkiotenei. Konturatzen zara, guk, gure semei laguntzeko prest bagaude, jauna guri askoz gehiago. Beraz, jaunak lagundu nahi dizula kontuan hartuta, gonbidapen bat egin nahi dizut. Ez dakit zure bizitzan zein arazo izango dituzun, baina dakidan gauza bakarra da, jaunari laguntza eskatzen diozunean, berak lagundu egiten duela. Joan zaitez otoitzean jaunarengana, eta kontatu izkiozu lasai egoten uzten ez dizkizuten arazoak. Egon zaitez ziur Biblian agintzen den laguntza jasoko duzula. Hurrengo bideoan, fariseuaren eta zergalariaren parabolak ezkutatzen dituen irakaspen harrigarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, jainkoak bedeinka zaitzala lagun.